Opa de noi, de pro diatxe izketan, eta bueno, hemen gera, jada, ez dakitzen bagarren bazkide, bazkide zuzketan. Hori bai, 2018ko apirila edokion da gaurkoa. Eta, bueno, hasieran, askar-askar nahi zuete, gora zin nola funtzionatzen duen bazkide sistemak. 10 euro ordaintzen dituzu, eta bazkide egiten zara urte beterako gemerauntzian. Honekin, gemerauntzaren proiektuari bultzada ematen diozu. Eta aldi berean zeuretzat hainbat abantaila lortzen dituzu. Hasteko gaurkoari dagokionez, hilero bazkiren bazuzketan parte hartzeko aukera daukazu, zuzketa jolas bat oparitzen dugu. Eta bueno, beste abantaila, adibidez zerbitzaria jartzen ditugunean jolasetakoak, bueno, akzesu prioritarioa izango dute bazkideek. Eta bueno, beste zenbait gauza ere bidean datoztenak izango dira baita ere abantaiak. Zozketari dagokionez, bazkide guztiek hartzen dute parte zozketan. Eta bueno, irabazlea atertzen denean, irabazlearekin jartzen gara kontaktuan. Eta bueno, galdetzen diogu ea ze jolas, bueno, jolas zerrenda bat bidaltzen diogu. Eta jo, zerrenda horretatik ja gustokoren bat balduen. Gustokoren bat baldin badu, perfecto, oparetuko diogu. Kasualitate batez ez baluke jolas bat bera ere gustokoa izango, ba bueno, jolas hoien prezio rango inguru horretan dabilen bat aukeratu dezala berak, eta bueno, hitz egin dezakegu. Eta besterik gabe, ikusten duzute ilonetako bazkide, bueno, zuzketan sartzen diren bazkideak hauek diela, sari bakarra, eta, ba bueno, sorterik honena opera dizuet guztioi, eta ea, ikustu ezagun nor den irabazlea. Ba, 32. Bazkidea izan da irabazlea, zorionak hemendik, jarko gara zurekin kontaktuan. Eta, bueno, beste hoi, ba, jan segitzeko urrungoietan ikusten segitzeko, zuek irabazteko aukera izango zueta seguruenik. Eta besterik gabe, hurrengo hilera arte agurtzen zaizue. Ale, aio!